Kaixo, gaur udaberriko plater bat ingo dugu. Ingo dugu ilar krema bat eta horren gainean salteaturiko barazki batzuk jarriko ditugu. Hemen daukagu baba eta ingo duguna da zuritu. Eta ditugu hemendikan babak. Baba ditugu hemen babak, baina azal hau ere kenduko dugu. Azal hau kentzeko hola zaila da. Horregatik eskaldatuko ditugu babak, ez dakit 30 segundu uretan. Hemen daukat ja ura irekitzen. Eta orduan, ingo duguna da, hor ditugu babak. Utziko dugu hor 30 segundu. Eta bitartean ingo duguna da, latz pixka botako dugu, eta bertan botako dugu azal orea. Ditugu ja babak, orduan irekitzen dugu pixkat, eta ateako zaizkigu babak zurituta. Gale ingo dugu baba guztiekin. Orduan ja baba hauek oso goxo-goxoak egongo ja. Mikatza dena da azala. Hemen ditugu babak. Prest salteatzeko. Ateako dugu. Txuria denez, ez da beharrezkoa ostea. Berriz, brokolia, bai. Brokolia berdea denez, ostu behar dugu, den bailen. Botatzegu brokolia, baita azen horioa. Utziko dugu, brokolia eskaldatzen eta zanurioa utziko du denbora gehiago, egosi arte. Pare bat minutu pasa dira, orduan ateako dugu brokolia. Daukagu urotza, ateako dugu brokolia. Baina zanurioa utziko dugu, 5 bat minutu gehiago bai. Horaxe. Hotza dagoenean ja, ateako dugu, eta hemen utziko dugu. Horaxe. Hala dugu azal orea, baita brokolia ere. Zeraka. Egingo dugu penka guztiekin. Bueno, ja pasaria 5 bat minutu, eta zenoria ja egosita dago, orduan. Laranja denez, ez dugu ostu behar, bakitzu, laranja inoiz ez da galtzen. Laranja kolorea, hor dago. Eta orduan hori nengo duguna da, egosiko ditugu penkak. Bauteko dugu hor txuetan penkak. Eta utziko dugu hor egosten 5 bat minutu. Bueno, baitugu ja penkak egosita, orduan ja ateako ditugu kanpora. Txuri freskoak ingo duguna da, txikituko ditugu, gero ja salteatzeko barazkiekin. Eta zia zerba ere salteatuko dugu. Utziko dugu, gerorako hemen. Eta horrein ingo duguna da, prestatuko dugu ilar krema. Tipulina. Eta gustuko dugu. Badugu hemen tipulina, eta honi gehituko dugu baratxuri pixkat kremarako. Orain erregosiko dugu. Olio vergen extra olio pixka bat.
Eta hor botako dugu baratxuri freskua eta tipulina. Eta utziko dugu erregosten 4 minutu. Ez du kolorerik hartu behar, oso garrantzitsua da. Bestela gero krema eta kolore txusia izango du. Kolore sartzeko aldigu bota ur pixkat. Horrela egosiko zaigu tipulina, ebaporatuko da ura, eta horrela gero erregosten berriro hasiko da, eta barazkia ja bigunduko zaizkigu. Lotziko dugu 4 minutu. Ebaporatu da ja ura, ordu ninguna da eta ez du kolorerik hartu, baina ja tipulina bere zaporea ja bota du. Ordu nahi, gehituko ditugu bilarrak. Bilarra hauek freskoa dira, baina nahiko handiak. Ordu nahi, kremarako aproposa dira. Horregatik nire erabiltzen ditut hortarako. Orduan, erregosiko dugu hemen minutu bat, gatz pixka botako dugu, eta urarekin guztiko dugu eta utziko dugu hor egosten 8 bat minutu. Hola, guztiko dugu urarekin, hola, eta utziko dugu hor, esan dugu 8 bat minutu. Eta gero ja, dugu ja bilarrak egosita, orduan egingo duguna da, txikituko dugu eta pasatuko dugu krema. Bueno, nola edo den, oso kolore politxa dauka, orduan, orain pasako dugu irabazitik. Horrela izango dugu krema fin-fina. Hemen azalak pegatzea eta gainontzekoa pasada. Luzeko leheko itxea du. Hortxe botako dugu, gatz pixkat. Eta hau berehala egingo zaigu, minutu batean. Eta gero erreserbatuko dugu azken momentuan hartzeko. Bueno, ja salteatuta daude. Orduan, hau erreserbatuko dugu, gerorako, hortxe bertan. Olio virgen extra, olio pixka bat, eta hor botako dugu baratxuria freskoa. Eta salteatuko ditugu barazki guztiak. Zia zerroa izan ditu. Hemen utziko dugu, minutu bat, gatz pixkat. Hor badugu ja, ez dugu kolorerik hartzea nahi. Orduan, gehituko dugu ekak, azenolioa, brokolia, azalorea eta babak. Zertatorio gehiago, hola. Eta beroa dagoenen, platera aurkeztuko dugu.